Egunon, hemen gaude, urtero bezala, behi Pirenaiken konkursuan, eta jaze kontatzen duten hemengo abeltzainek. Hementxe gaude, Fermin Marazabalekin, jaze kontatzen dakun ferien berri. A ber, Fermin, zin duzu, ze izan da zure papera egunoketan? Prestatzen hemen amortze egon ez geldi prestatzen dago. Eta, bada, burokrazia unitz edo izan duze jaleo? Ez. Batere. Batere. Eta, zure, ze induzuzuk? Ze paper izan duzuzuk hemen ferien? Hau prestatzea. Hau prestatzen, Bai. eitu zara hor? Amortze goi unez izan ez. Elegante. Bueno, orden feria ongi atrada dena? Bueno, momentu azte gongi deie, bai. Bai. Arron ongi, bai. Elegante, pues segitu ardugu jaze kontatzen duen jendeak, bale? Hala, pues, hala, segi. Venga, mil esker. Bai. Arpatu dugu hartzain gazte bat, ze kontatzen duzu? A ber, nondik heldu zara? Luzaide Balkarlostik, Eta nortzara zu? behinat Franziskoenea. Franziskoenea, eta karrituzu haziendak zuk? Bai, Zer karri duzu, a ber? behiak eta jazta, Eta nondik karrituzu? Luzaidetik. Nontuzu? Handitugu. Handire. Ta, erori da premion bat o zerbait? Bai, erori da. Erori da? Genetiko erakusle hobena. Oi. Zeinen ongi, Bai. Etxera premioekin. Bai. Jo, Eta gero zintzarria hartu. Eta gero, noiz hasten da premio bilaketa? 12 hontan. 12etan. Eta gamarko zara zu? Bai. Zitu iduditzen? Karo, baietz. Bueno, bainat, pues ongi segi, bale? Bale. Mila esker haunitz. Aia!
hementxe harpatu dugu abeltzain bat, jase kontatzen dakon. Nondik heldu zate? Atxabaltatik etorri gago. Ta zenbat karritu ze? 6 behi eta zekor txiki bat karri dugu. Izan dugu premiorik? Ez, baina Ez dugu bueno. izan. Bueno, tortxia. Hori da. Tortxia da premio onda, Remisek ondina etorri eta minik hartzeke etxea bueltatzea. Hoixe. Bueno, orduen ikusko gara, bale? Bai, Venga, mil eskerrik esker. asko. Euskal kantuen tamaina oso ona dugu baina mexikarra izan leike hemengo musika haina lakorekin joatea kontzertutxo bat jotzera seguruago litzake hau amets bat izatea. Segi. Oraingoaz bukatzera, saio guztien antzera, abioi bat hartu eta goaz Mexiko aldera. Nondik heldu zate zuek? Durangotik, Jurretatik etorri gara, baina lagun bateri laguntzen. Eta ze lagun da zuen laguna? Jonkoldo Bikandi, Jonkoldo Bikaldi, eta zenbat behikarritu? 16 buru, handiek eta txikiek 16. 16 buru, eta izan duzue premiorik? Batzuk bai, Batzuk bai. txendie 3 lehenengo, buru honena, lau bigarren usteot, da gero beste 5 bat edo lan. Eta orai ganentzate premioak eske 2 orduetan, pintxo jandu ze aratziana, Ez gara juen ondio. etzate ganoinik. Gero igual. Elegante. Pues mil esker honitz. Ai, eskerrik asko. Venga. Gaurik izartxuenetan, ilargiko erregina, lamiaren irudina dama naturak egina, munduan aurkituta ere bertze bat zure berdina, ez dakit galduko dudan zuganako maite mina. Oi, goxa. Sarritan lotu izan zaitet zarela hemengoa, urtaroro desiratzen duen ez zure ondoa, behartean zuganako maitasun sugar sendoa, loturetatik iesi zure begietan doa. Belbelo. Mentxe gaude bertzabiltzain batekin, jase kontatzen dako. Bueno, ze karri ze, nondik heldu zate? Egunon arraioztik eta karritugu ameka behi eta zezen. Ta gandu ze premio egin duze zerbait? Bai, 3 sari eramantugu eta konten. Asteburuia indugu. Elegante. Ta ze baloratzen da premioa gateko? Bueno, pues pixket behian Pirenaika karakteristikak erten denak, ez? Adarren punten koloria, azazkalak xuriek izetietez beltzak, bizkerra grupa erten dena hoi zuzena izetia, eta ez elaka edo. Eta bueno, badira azkenean gauze batzuk kontuen hartzen direnak, eta horrekin pues ailegatzen da balorazio bat itera. Bale, eta nola ikusi duzu aurtengo feria? Ongi dago, nola dago? Bai. Bertzurtetan baina ezin da gehiago? Berdintxo, azkeneko urte batzuia gatentu pandemiaz geroztik hola, ja bakarren batik utzi zuen atortzetik, eta beti izaten da bakarren batek uzten dena, bakarren bat berrie, baina bueno, beti kantitate aldetik beti berdintxo.
Elegante, elegante. Ta, pintxo gian duze, aratxana? Ez, soinukoan ez. Muñokoan ez, A ber. baina orai aietuko da, ez tala? Bai, gero xago eroriko da bakarren bat. Zula xen, mil esker honitz. Bai, gero arte, aio. Barrutik masaietara eratu zait kolorea, bihotza irekitzeko behar baita adorea. Zaizanik aurkitzea, sasi artean lorea, munduan zu aurkitzea, ez da izan lan hobea. Doinu bihurturik ni zurekin oroitzean, naiz eta dena ezin den erranain kantu motzean, gogoan izan zaudela neska hauen bihotzean, eguzkia itsasoan itzaltzen den bakoitzean. Zerki da ferien? Ongi, Ongi, arrasongi. Ta, zenba denbora gata izemen? Gozaldu ize kintxo bat? Ah, sumetzen da. Eman arina, aire, zaba! Alzaire! A ber, zuek nondik heldu zate?
Bueno, baninaz, Carlos Ibarrondo eta gu etorri gara Elorriotik, Bizkaitik, Bizkaitik aratxa erretzera, Bai, eta pintxo egitera. Pirineika arrasako adatxe bat dugu, 200 kilokoa. Eta, bueno, gabe gameketan hasi ginen erretzen. Atzo? Claro. 12 ordu behar dire, burduntzian preste goteko aragi, eta gaur Oronosko eskola txiki honetarako, pues, gabiz lanian, Claro. osik, girua sortzen, subasta orduko. Zenbatean dago pintxoa? Euro batean? Merketa ona. Merketa ona? Seguro? Seguro. Elegante. Pues hola, Xen, mil esker haunitz. Venga. Guarda, Panama. Segue, segue. Guarda, soreñera, Hementxe dugu bat, pintxoa probatu duena, eta nola dago? Cojonudo! Cojonudo! Mil esker! Para que conservéis la excelente calidad de carne que tenemos con este ganado. Vamos a las subastas, las sacáis por de aquí y las vemos aquí dentro de la
Bueno, hau izan da aurtengo arraza Pirenaikoko laburpena, eta, bueno, espero dugu gustatu izana, bale? Venga, mil esker Raunitz! Jo!